Beldurrezko zinema burdinazko osasuna duela esan berri du Sitxeseko zinemaldiaren zuzendariak. Hauxe azalpen bat. Nik uste dut katarsi bezala funtzionatzen duela hori, ez dakit ezahogatzeko fikzioaren bitartez. Antza, genero hauek indarra hartzen dute krisi garaietan, baina publikoa beldurtzea gero eta zailagoa omen da. Zailena da, benetan beldurga ematen duen film bat gaur egun egitean. Uste dut ja ikusleek galdu dutela pizkat inozentzia, eta gozatzeko, film hauek gozatzeko era oso desberdina da. Eta benetan beldurra sentitu nahi badegu, beldurrezko astea tokirik okerrena izan daiteke. Fernando, se asustamos. ¿Sudor frío? Sí. Sí. Pero cuando no hay comentarios. No, espera, porque la calefacción está. O sea, el aire acondicionado está muy fuerte. Baina hemen ikusteakoan, ez duen besteko beldurrik ematen, ze komentaketekin da guztiore giroarekin ez dakazu beldurra, baina goratzen norbaiten komentatu dugula eta ez tolo bezen kasa, te kagaz de miedo. Sitxesen ditute olako kamara nahi txotekin, ikusta jendean erakzio eta, eta igual Sitxesen jendea ikaratu egotea, eta hemen pelikula horreina eta anoparezka. Bai, astearen zaleekin hitz egitean konturatu gara trukoa dagoela, baita irudi nazkagarriak jasateko ere. Baina guk hori badakigu ez dala egia. Ezke berez egia izango balitz ez genuke ikusiko segurazki. Jendea beldurtzea gero eta zailagoa dela esaten genuen, baina beti daude bideak. Etxe argun batean, ohiko familia bat, gu bezalako familia batean, sartzen dira edo kriminal batzuk edo bahitzen dute familia hori eta bat. Eta beldur kotidiano horiek irudikatzea eta aurkeztea film batean da gaur egungo tendentzia bat ere oso garrantzitsua generoan. Eta ez da beharrezkoa izatea vampirorik edo zombirik eta bat. Gaur egundik uste dut zombia dela erregea. Duda barik, bai telesaietan, bai eleberrietan, bai marrazki bizidunak eta zinean. Eta da hori, zeren agian gaur guztiok zombiak garelako. Batzuk esaten dute, adibidez gaur egun, zombiak direla metafora bat edo parabola bat gaur egungo munduari buruz. Eta horrengo pausuan ikuste dut ja kanibala izango dela. Honetaz guztiaz ikusiko dugu Donostiako fantasiazko eta beldurrezko astean. 8 estreinu eskainiko ditu estatuan eta 1 nazioartekoan. Gabe Bartalos da, efektu berezien maizu bat da, berak badauka bere estudio propioa, eta egin du film bat Saint Bernard, ni konparatuko nuke agian pizkate David Lynchekin edo kutsu surrealista oso polit batekin. Eta batez ere, aste honek jarraitzaile leialen laguntza izango du berriro. Ni atzidan egoten naiz, normalean. Yo en la esquina de la primera fila. Ella, cuando amabas usted, o palco. Pero la primera noche larga la vi allí arriba, en una silla, y es cuando salió Santiago Segura. Y que como él no entendía por qué nos gustaba este tipo de cine, que era basura, él se iba a sentar y la iba a ver con nosotros. Se sentó en tercera fila, con el micro. Se pasó toda la película haciendo los mismos comentarios que estaríamos haciendo nosotros en una circunstancia normal. Entonces yo dije, el año que viene me cojo el abono y yo me mato. Solo somos 5 amigos, de fiesta, pasando un buen rato. Magnetismo da, honek. Ezin dut hau etxean egin. Hau lagun artean egin behar dut eta hemen. Askatasun izugarrizkoa, ni behintzat somatzen dut beldurrezko astea. Es como un salón grande de casa con pelis de las que te gustan, concentradas en una semana, y a disfrutar a tope, a comentar, a criticar. Get on the floor! Drop the gun! Now! I killed him.